Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Orio herrira etorri gara. Itaka taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten biluzten diskoa ezagutzeko. Gaur gurean rock doinuak Itaka taldearen eskutik. Eneko, Leire, Arantza eta Josune dire Itaka. 2020 urtetik martxan dagoen musika talde gaztea. Itaka sortzea 2021 ingurun, ekonomiako klase baten, Arantza Leiretani kuadriakok izan gea. Eta beti ongea pixkat irurok musika mundun, musika eskolan eta hola. Eta nik uste izan zela pixkat, konversazio bat sortu zala Enekokin, Enekok talde badaka beste bat lehenuotik antzekana. Eta hola, pixkat eginean rolak banatzen, da cover batzuk iten. Eta Eneko kidea bat ekarri zuen izan zela amestu dezagun atea genuen aurreneko kantana. Eta ez dakit ikusi genuen pixkat ilusio hori gure gauzak sortzeko eta hola. Eta pixkat nahi genuen Itaka identidadia hau eukiko zuen zerbait sortu. Eta hor bai izan zela pixkat puntu bat, nun hasi ginen ja oan atera deun disko hau komposatzen ja zerio, bizio batekin. Eta pixkat zeo ze solidogo, entzat, bai, osotasun bateko zeo ze. Erregetan bajua oparitu ziren erregiak, eta hori gogoa banekan pixkat probatzeko beste rollo bat. Azkenean hardcoretik eta punketik netorren goma bikin, eta beste rollo batzu, sose askoz zango du lasaiagoa edo garbiagoa, eta hori bajoakin hasi nintzen. Eta gero hiru pertsona esatu nituen, eta guain arte oso guztua. Hori nire zango du, izan duzuna, zerotik hasi nintzen taldia bezala, nire bajista bezala zerotik hasi nintzen, eta taldeakin batea bilakatuet, hori taldea doan bezala, nire bai hobetzen edo nire gauzak egiten jo naiz. Basikamente hori izan zen, batxia sartu ginean, eta Ekonoko klase baten hasi ziala hitz egiten Josune, Leire eta Eneko, nien egon klase hortan, eta gero komentatu ziaten, eta nire hortxe sartu nintzen. Eta hori, nire etxen hasi ginean juntatzen pixkat, eta gero ja lokal honta sartu ginean udala solizitu batzukin da, eta hola xasi ginen. Nik esati guen bakoitzen, bai, da lehenengo kantak, da ez da gize, eski lehenengo kanta da, lehenengo ingenun kantare, bai, lauron artean. Osea, etzan egon lehenuoko kantikan. Hori izan zen gure lehenengo kanta, ez da jakin gabe jolasten, jakin gabe ze eginan iten, erreferente gehiagik gaberen, ni behintzat, talde asko genitun, ez dara zautzen da musika, hemen guare gehiagik genuen aitzen, eta ez da git. Da, gero, derrepente, deskuntu dugola kriston baridadia kaula hemen, eta oso pozik horren parte izatiare bain ikuste. Taldearen izaera bidean garatzen joan da. Hasierako doinuetatik garapen handia izan da, eta bideak egin du Itaka gaur egun den bezala izatea. Itakan aurreneko fase hortan eola, gehiago jo genula pop rock hortatikan, igual guke bai aitze genuna oso musika komerziala zan, ez geunden bat esartuta estenan, ez da euskal taldeetan da ezer. Eta Itakakin izan da, nik uste, pixkat, jotzen egon geha talde ezberdinakin, jungea ditzen da, igual, guke bai aurkitu deula ze gustatzen egun Itakakin, da bata bestia ere bai bat talde hau, ez dakize. Eta gatu apuntuan, nun bakoitzak bere referenteik dezka, baina euskal estenan oso referente berdintxu dazkau, eta pixkat hortikan jode. Hori da, hasiera zinean, nik pixkat kokatzet, goatzen naiz gara hartan entzute genuen musika eta partekatzen genuen musika zala gehiago, mundu mailako indie edo gitarra atmosfera egiten eta gero etzala islatu hainbeste gure musikan, baina hortikan hasi ginean, hori alternatibagoa egiten eta ingelesez hasi ginean baita ere hasiera batian, pixkat kanpoko referente horiek hartuta, baina gero hasi ginean batea funtzionatzen, ikusten ze gustatzen egun, zerrez, eta hori esan duzun bezala bilakatzen junda eta finkatzen gure genero musikala eta gure roi da bai. Hasieran bai 16-17 urte genezkan eta banen beretzi azkau azkenen 2 urte gutxi emate gure, izan dira derrepente maior deda daitezea eta pertsonalak ere bai oso importantia dian
2 urte izan dira, orduan, nik uste hori musikan ere bai erreflejatuta ikusteala, itakakin batea ikasi bere, instrumentuak gitar nola erabiltzean ikasi, hortan garatzen junga eta hori diskoan reflejatuta ikusia. Euskal Herriko musika taldeak izan dira eragin nagusi Itakaren disko berri honetan. Taldearen norabidea aldatu da, bai eta besteko hizkuntza ere. Euskal taldek izan dian ikustegoan pixkate bai diskonta behintzat gehiena iruditzen nahi influitu iguela. Gaina hasieran inglesez de bai genezkan kantak, pixkat bai izan dela autu bat guriare bai joan dan euskera zitekoa. Eta ezautu deula mundu bat, ez genuna ezautzen 000. Eta bai, asko jandeu hemengo taldetatik, da oso eskeruta zeititzega da on mugimendu hontaz. Bai, nik beti horra aukiet, zeatikan inglesez idazteko joera hori, eta nik inglesa pila gustatzen da, azkenen kanta asko haiten ditunak inglesez zian. Orduan azteko, nik uste hortik dala lehenengo inglesez idazteko joera. Eta gero azkenen de bai da hola emozionalki inglesez idaztian distantzi bat sortezu askotan kanta eta zure arten. Da zure ama hizkuntzan hitz egitezunen emateu realo diala kantak. Eta nik uste disko hontako autua izan zala euskera zitia bereziki horratik. Pertsonalo izateko eta gehiago iristeko. Bai, azkenen ere bai hasi ginen taldeakin nahi gabe kontzertu bat dakasunen eta Luke egin kontzertua eta orduan Luke egin kontzertu ikusitezu, gero ez tekitzei beste kontzertu ikusta jutezea. Eta hola taldiagatik nahi gabe horren beste kontzertu ikusita badazkazu erreferente berri pila bat, hemen estenan, porque hori Luke egin konpartitu estenatokila, Ostekizin egin konpartitu estenatokila eta hola, eta gero horrekin lotuta tokre bai eitzen jutezea, belako eta nahi gabe, derrepete darak mungian bukatzeu, Kantu bakoitzak abia puntu ezberdin bat izan du. Abesti batzuetan distortzioa eta oihuak dira nagusi. Besteetan, erritmo geldoagoetan sakontzen dute, indarrik eta intentsitaterik galdu gabe. Gu kantak iten hasi ginanen ez genuen pentsatu estilo nahi duguin, oingo deuan, asko zeiuno dan gauza bat, naturala atea zan, eta kanta bakoitzatea zan, modu diferente batea orduan. Horratikan ez da estilo finko bat kanta guztiko labiala eta jazta. Kanta bakoitza, azkenean bat igual hori batekin aste bali badan, nahi gabe hori gogorrotakoa. Nik uste estremoiekin jolastia gustatzen zaitela, bai letretan, bai ahotsakin, da bai musikakin de bai, eta zuk esan dizun bezala, disko hortan ikusten nola gustatzen egon jolastia, de bai. Ahotsak ere bai denba guztin ez du, inkluso posizioa nola izean kantatzen igual ez du, maten ez dara iberdina izanikan kantatzen da, jolastia. Gogorra, lehuna... Izan da oso naturala, igual bai izan zala kristalesko pixkat markatuzuna norabide bat, sortu zala kanta hori, desan genuen ke guai, hemendik nahi deutira, baina gero bada urezko adibidez, izan zala kanta bat kendu genuen, ze etzigun kuadratzen estudio bertan, eta bat nahi genuen gehitu, eta utzi zigun denboa pixkat hor estudio zehose sortzeko, eta urezko sortu zen. Eta izan zen, justo pixkat bestaldia, baina horrez galdu gabe itakan zentzu hori. Bai, oan arte ikasi dugun guztia reflejatu deula kantetan, eta genekin guztia eta deula kantetan, oantxe sentitzega ez tekigula zein, nire ez tekitze berri jo gitarrakin, porque eske, literalmente diskoan juntzaigu sormen guztia. Eta horratik handa biluzten izena. Urtzi Iza soinu teknikariaren gidaritzapean garabatzen da Biluzik diskoa. Taldekidek argi zuten diskoak izan behar zuen bidea, eta Urtzik baliabideak eta esperientzia jarri ditu kantuen mesedera.
lehenengo gauza esan geniona izan zen nahi genula saioko kantak zuzenean jotzeko izatea diskokoak. Esan genion kapa erraroik sartu gabe, edo hainbeste teklau edo gitarra sartu gabe, erreproduzitzeko minimoa, disko minimalista bat, guk geho zuzenean joa izateko eta ez sonatzeko desberdin. Orduan hortik abiatuta, ensaio lokaletan egin dituen strukturak eta guztiak, hortzik hau jakinda, algenuen kapak noski dizkiola, baina minimoa izatea zuzenean joa izateko. Eta hori asko bilatzen genuen gauza bat zen, ze hori gustatzen zaigu entzuten danak edo zuzenean ondo erreproduzitzea. Egin du, benetan beti esate dugu, baina kriston lana gurekin, gu pila bat ega ikasten itakakin hasi ginen momentutik, eta gutzate hotia bi aste berekin lanen elikatzen asko, ja ez da lan ordu bakarrik, onganen behakin sofan eserita hitz egiten olo kesea, iruditzen zait pila bat eman digula, eta diskoa grabatu digula eta hori, baina nik uste askoz gehiago aportatu digula musika ulertzeko modun. Norabidea ahotsen melodiakiko bastante garbi zijoan ja lokaletik nik esango nuke. Eta gero grabazioa, da gero berak maketa zioan eta hola eman dion edizioan aldetikan, nik uste hasieratik harrapatu zula gure bai gustatzen zaigula belakok dazkan efektu horiek eta behare bai esan zigun. Lehenengo momentutik ahotsa utza ez zaiola gustatzen guztia, eta nahi hori bai gustatzen zait. Ahotzak aukitzia bere efektu bat, instrumentu bat gehiago dan bezala, bai aukitzia bere efektu, bere gauzak. Behana izan da pixkat, bidelagun papel bat, erakutzi genizkion kantak zian bezala, gu gaina oso argi genekan, genula izatea oso kanta gordinako, gauza asko gabe, oso zuzeneko kantak, bere lana beak hartzun papera hori izan da pixkat, gurik hemendikan jo beti danai bai, proposatzen genion danai bai ez esan dugu, beti, eta guke bai beha proposatzen zigun danai, saiatu geha, eta horren izan da pixkat, hori, esperimentatu da ikastu egun. Leirek egiten ditu kantuen letrak, gero berak abesteko. Bizipen pertsonaletatik abiatzen da testuak egiteko. Eta Biluzik diskoan islatu ditu nerabezaroko uneak. Egia esan, ez naiz jarri gehiago pentsatzen aber letrak nundik ateatzen dituten. Nik uste dela gehien bat, nik nire barrenetik lehenengo ateatzen zaitena. Baina, obviamente, azkenen nahi gabe bada intertextualitate moduko bat, nahi gabe beste kanta ontatikan nutrilitzea zure burua. Da nik uste bai, belako letrak asko gustatzen zaizkit nahiz eta inglesez izan, gero Merina Grisen letrak ere asko gustatzen zaizkit, baina ez dare erreferente bat aukita horrean nahet iritsi ez dare. Baina bai gustatzen zaitela, zure erantzun bat emateatik, letrak ere ez izatia batzutan hain ulerkorrak. Diskoa zinanen, nimentzat letrak idazte nitunen enun pentsatzen osotasun baten inungo momentu. Baina azkenen nik idazten nitundan ere bizipenetatik, azkenen nik uste hori dela lotura hori dakaena kantak. Eta azkenen kontatzea kanta batek bestia irantute dola, ez dakit relazioa daola, eta nahi gabe irabiltzizun metaforak daola badakaela relazio bat behain arte. Eta azkenen ikusi nun, idatzi nula kanta pila bat, pixkat gazte ume izatetikan heldu izate horta jaso nitun ideiak, hausnarketak, da sentsazioak nik uste. Eta hortikan nik uste, eta hori da itxasuan, itxasua asko maite deula uste bai kostan gaude bizik alako eta nahi gabe itxasuare bai oso presente da nik uste letretan. Diskoan kolaborazio bakarra sartu dute, Belako eta Lukiek taldeko
Josu Simon Bilela Beitiarena. Bai, Josu Simonekin hori Lukiekekin koinziditu genuen hiru kontzertutan, eta alare hasieratik genekin norbetekin kolaborazioen gero balen genuen diskoan, beha zala. Porque bai Lukiek eta bai Belakon, da erreferente, bai gitarrakin, bai letrakin, eta dana. Gure etxo, kantan beretzako beste parte bat genekan pentsatuta daiteko. Esan genion bera, kanta hau dakau, zuk hemen zure zati, osea, zure kutsua sartu jozu, eta beak kompletamente beste buelta bat eman zilon. Guk esan genion, ja letra zati jain da zeon parte baten gaina leirek ja momentun grabatuta sakan, beak ikusteko nola izango zen. Ba, horren gainen sartzia beha. Eta esan zuen, ez ni leiren ahotsa azten eikendu, eta ni sartuko dut neria beste parte baten leiren ahotsa borratu gabe. Eta hor nik genuen, parte bat luzatu isiltasunana beha sartzeko. Itaka taldea indartsu datorren musika belaunaldi berri baten barnean kokatu daiteke, non emakumeen presentzia handia den proposamen berrietan. Bai, guk hori nabaritu dugu, nahiz eta ez izan gure genero berdineko taldeak, eta nik uste pandemia izan dela inflexio punta handi bat, etorri dela uholde erraldoi bat, talde jende gazte, proiektu interesante pila batekin, eta izan bezala energia pila batekin, urte batzuk barru Euskal Herriko dozena izango geana, eta hori gauza oso interesagarria bat zela nik uste. Bai, oso guai dago ikustia nola gerozta errexo dan emakume izan da, eszena honetan sartzea guri. Egia da, ez zaigula tokatu inoiz limite bat jartzea, etorri zaigun bat, o bastante fluido izan da dana. Eta nik uste oso guai dagoela hori, eta aldi beren gu hori jon horren herri txikia izan da eta umei erakustiare bai aldala sortu talde bat, aldezula bateria jo nahiz eta emakumea izan, porque uste musika eskolan, nire behintzat musika eskolan honen inorrek etzun, neskek etzun bateriaik jotzen. Eta baina ikuste gerozta gehiago ikustela eszena honetan emakumedian, Belakon bai bi emakumediala, eta nize eta ez tekitze, eta gerozta gehiago ikustea. Justu diska aurkeztu behar genuen, hori atea baino egun batzuk lehenu nahi genuen jendiantzako preste eukizu zenean, eta dana gure kauz antolatu genunez, zenekin jo aukeratu genuen baita ere gure ideologia baino badakaula jende gaztia bultzatzeko ideia hori, eta jende gaztia gu bezala, igual ez dazkanak beste aukera, gure artean lagundu berko gehez, ustela zenen lagunduko dugu. Eta orduan Indabe eta Eire idatzi genien, eta behaiek oso guztua, eta nik uste gure artean hori pina bat iten, diska orkesteko hori esan zan, baina gauza gehiago datu etorriko egala, seguru. Gazteek hola gu bezalako rock hori talde asko, ez dakit, uste ez dela zauten esango, baina bai ditela ilusioa belaunaldi berrik, guk gure daeko talde berrik jotia, zer nik ikuste daudela sarroko belaunaldi hauek behaien lagun, behaiek saretuta daudela behaien arten. Eta guke nahi dugu hori euki, baina gure dadeko jendiakin. Eta naizta Eire Oindabe taldeko batzuk behaz izan igual gure soinu antzeko hori dakaenak, nahi dugu relazio hori auki elkarrekin gauzakiteko ere bai. Biluzik diskoaren sorkuntza eta grabaketan ustu eginda taldea, eta orain zuzenekoetan jaso nahi dute ereindakoa. Bai, hori da. Diska entzungarri, erosgai ere bai fizikoki, eta joangoz, gu jo deunean jendeak nahiz igual ez ezautu kantuak asko gustatu dira eta feedback oso positiboa jaso dugu. Orduan hori nik uste diska gu, ezinbestekoa gu guztua gaudela, eta jendeara aidala digeritzen guztu hori. Spotifyen eta YouTubeen eta Bandcampen dazkau uste diskak,
Eta fisikoki kontzertuetan egongo gara saltzen, gu kontzertua jota gero hor mailan estandar, edo bestela gurekin kontaktatzea gure sare sozialetatik. Bai, ikaslegia ikasten egia, bakoitza bere karreran dago, ez gara hontaz bizi. Baina, nik uste ondo eramate dugula, oan arte ondo eraman dugu, eta beti astu gabe kontzertu bat eman balin badeu da, portu gustatu dute zaigu kontzertuk ematia, eta jazta eozein momentutan suposatze balin bau agobilo bat, jazta, ez da egiten kontzertu bat, jazta. Baina, ez dakit, netzako kontzertuk ematia da, oantxe, nire bizitzan iten den gauzik guaiena. Orduan, eozein momentu nesatik gara kontzertu bat egiteko, bale, venga. Bai, guztiz. Ja pila bat eman ditugu egia esan, pentsatze duguna baino askoz gehiago. Baina bai, eta beti gustatu zaigu direktok ematia, da kontzertuk ematia, eta nik uste hori dela gure helburua. Nahiz eta denbora bat pasa, pixkat introspektiba hori iten da barruko lan hori da, baina oain ja hori bota deu, oain ja nahi deu jo, erakutzi, eta gero bueltauko gara berriz horta.